Markatu galdera bat, Bai. Bueno, herrixan erosteko itxura badakazu? Bai, normalian saiatzen naiz, aldoten guztixa ez dakit, baina aldoten gehixena herrixan erosten dut. Jakina, Ibartarra izan da, Ibarren erosi bezu, bestela akabo. Bai, normalian Ibarren erosten dut aldotena utxienez. Askotan entzuten dut, telebistan kilometro zero, janaria kilometro zero, herrixan erosi behu. Eta zeo nure ikusten dentazu herrixan erostian? Jo, batetik dirua, gure dirua, herritarron dirua herrixan geratzea, hori oso garrantzitsua iruditzen jataz, azkenean herriari bizia ematen ari gara. Eta gero beste alde batetik, dendak dauden lekuetan jentia oinez dabil, eta horrek bizitzasuna ematen dio herrixari. Dirua zirkular moduan ibiltzen da edo. Gastatzeakoan igual ematen duzu kantitate handixagoa, baina gero bueltatzen da nolabait, zergan bidez edo bestela adibidez Amazonen erosten bazu, dirua badoia eta ez da bueltatzen. Eta nik uste dute Ibarren erosten onuraka, tan ondako, komunidade bat osatzen dugu. Dirua herrixan gelditzen da. Hori da, herrixan geratzen da eta zirkula bitzen da. Euskaraz hartzen zaitxuen denetan eta zelan hartzen duzu hori, euskaraz egiten? Niretzat, herrixan erostia bezain garrantzitsua da euskaraz atenditzea. Ni euskaraz bizi naiz, eta saiatzen naiz aldoten jarduera guztiak euskaraz hitzen. Denda batera sartzen ba naiz, saiatzen naiz isa beti lehenengo hitza euskaraz hitzen. Dendari izan partetik batzutan jasotzen da, beste batzutan ez. Baina niretzat erosketa prozesu hori gustagarriago izateko modua da. Bueno, ni ez naiz euskaldun osua, baina bai naiz euskalzale. Orduan komunidade horretan parte sentitzen naiz. Euskara erabiltzen dugunean, eta erabiltzen didatenian be bai. Neri ja pausua gehiago emoten dozta, eta ez dut esango ja produktu erdi sartu doztanik, baina nik pilo bat baloratzen dut. Urbildu itxe zaitxu. Etxekotu egite zaitu. Orduan, azkenean esaten da Amazon eta merkatal, bai online, bai merkatal zentura handiak inpertsonalizatu egiten dutela edo danalakoa. Jo, euskara zaitzen dutzunean urbildu itxe zaitxu. Ja hor demaseko pausua da. Eta zer egin genezake denetan euskararen erabilera sustatzeko ere? Oso erreza, erabili. Guk erabili. Euskaraz eskatu eta saiatu euskaraz eskatzen. Arratsaldeon, egunon, olako batekin ja bide moten dotzu zuri euskara zeitzeko, eta nire ustez horrekin bakarrik ja demaseko pausua da. Kompromiso kontu bada. Nahi badugu euskara gehiago erabiltzea, kompromiso handiago hartu behar da, eta gehiago eskatu euskaraz edo erabildu euskaraz. Eta, klaro, euskaraz egiten bozu minisare bat, horrek bere produktua eta tarjeta du. Nik uste dut, dendek ere begiratu beharko luketela hor esfortzu gehitxuago egiten, ze bai finkatzen duzu zure bezero kopurutxoa. Jatzara denetan rotuluak eta kartelak eta euskaraz egokien? Bai, fijatzen naiz. Bai, gainera amorro handi izan moten duzta ez dutenean ezer euskaraz topatzen. Eta zoritxarrez, behin baino gehixotan gertau jata eta Ibarren nolako gauzak ikustia, min itxen duzta eta ez jata gustatzen. Fijatzen naiz eta baloratzeko asuntua da. Lehen esan duen moduan, komunidade hori parte izateko edo, ikusten dutenian paisaje edo rotuluak eta publizitatea eta dan euskeraz, parte gehiago sentitzen naiz komunidade horretaz. Produktua ero denda bera kokatuta da kasu. Orduan, eskaparatetik baino ja gehiago ja barruan zaozenian da. Hori holan da. Baina gisa da jo, gero barruan zaozela, euskeraz gauzak ikustia eta netako puntazo bada. Fijatzen zara ja sare sozialetan euskeraz egiten da, eta zelako lan egiten da ben zentzu horretan? Nire ustez, euskerazko publizitate eta euskerazko erabilia oso importantia da normalizazioan, hizkuntza normalizazioan. Eta nik uste dut infravaloratu dagoela. Sare sozialak dano dakigu azkenean nahi duzu publiko pilo bat hartu.
Eta publiko pilu hartzean nahi dozunean, azkenean, kasik inglesera joten dozu berba gehixena egitxeko, ez? Black Friday eta ditugu hor hitz mantra horiek. Kezkagarri iruditzen jataz, badirudi sare sozialetan jarduteko gaztelera zen egula, eta euskalduna gara, eta euskarak balixo dau jarduera guztietarako, sare sozialetarako bebai. Eta eibartar saltoki asko, badauzkate euren sare sozialak gaztelera utzian. Igual berbatxoren bat olan euskaraz ipinitza, pizka eta paintzeko, gero esango dabe bilingüe dela. Nire ustez, geixau lortu aldo. Eskerrik asko. Ez horretik,